Julio Soto, bersoari, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bersoetarako gaia jarreko balizute, bi karrera atera dituzu, baina langabezian zaude, goizeko 11etan jaiki eta ez dakizu eguna zertan eman, nondik nora helduko zenioke, Julio? Bueno, zehozez oso goxoari egintzaz. Bueno, hasi baino lehen langabezien, lehenkoan idazten un artikulua dela eta bigarren karrera ontsi bukatu berri dut, baina langabezian nagoenaren personaia nintzeni. Alegia, nik ez daukat arazo hori. Alegia, lan faltarik ez daukazu? Ez, ez bitartean bersoa dela eta beste gauza batzuk dira eta, momentuan ikasi dudan bitartean aurrera egiteko baina izan dut, baina, jende asko da ni bezala bigarren karrera bukatu dugu eta lanik gabe dagoena. Adibide bat izan liteke, edozein kasutan, zuke nekazal ustiapenen ingenieritza ikasi zenuen Nafarroako Unibertsitate Publikoan, lehendabizi. Horixe, bai. Baina 8 urte hasi eta bai. Ikasi nuen lehendabizikoa. Eta Euskal Filologia, gero, EHUn. Horixe, bai. Ja. Eta zergatik ez lanbide hezkuntza, adibidez? Gure garaian galdetu ziguten ea zertzen ikasi nahiko genukena unibertsitate edo FP bati begira, nik garbi neukan nekazal munduko zerbait egin nahi nuela, zalantzaten egoen albaitaritza bat egin, nekazal ingenieritza bat edo, fraisoron bada nekazal munduarekin lotutako FP bat, baina, betiko ez da, unibertsitateari beti ematen zaio halako balio handioa, gure etxean ere gurasoek unibertsitatean hasteko animo eman zidaten, eta egia esan, horrexegatik unibertsitatea beti gehiago den uste horrekin, ekinion. Etxean ere bai, gurasoek ere bidea horra egin zizuten, unibertsitatera? Bai, aitak bereziki, bidea egiten ziren edo aholkatzen ziren egin ezan ingenieritza bat, aitak ingenieritza industriala bat egitea nahi zuen, baina honik, baserri mundu hori lotutako zerbait nahi nuenez, ingenieritza, nekazal ingenieritza bat egin nuen, baina egia da bai, etxean bazela uste hori, ez da, unibertsitatea gehiago zenaren uste hori, eta aldiz nire anaiak lanbide ziketa egin du, eta nik orain ikusita dudarik ez daukat berak asmatu duela. Bai, zer egin du berak? Mekanika eta elektrizitatearekin lotutako bideo bat egin du. Bai. Eta bai, nik amari asutan esan izan diot unibertsitatearekin txasko handia hartu dudala nik, karrera bat egin nuen, eta pentsatzen nuen bigarren aiterakoan gauzak aldatu zitezkela, agian sorte txarri izan duela aukeraketarekin, baina hartu naiz Gasteizkoekin ondoren ere, eta lagunen iritziak entzun da gero, unibertsitatearen maila egia esan Euskal Herrian nahiko iskasa dela, bereziki erakusteko modu eta ebaluatzeko moduan. Gaurko berrian, kritiko, hitz egin duzu, hau kontatu duzu unibertsitateaz? Bai, azkenean egiten zait, klaseak emateko moduak oso zarkitutako sistema baten barruan daudela, alegia materia eman egiten da, PowerPoint bidez, edo AOS, edo apunte bidez, eta azterketa gehienak hori ebaluatzen dute, alegia zure memoria gaitasuna. Ikasi behar dituzu urteak, ikasi behar dituzu teoremak, ikasi behar dituzu zeinek zer esan zuen, zeinek zer idatzi zuen, eta iruditzen zaineri gaur egun, Wikipedian sartu edo Googleen sartu ezkero, 2 segundutan informazio hori lor dezakezunean, alperrikako lan bat dela, ez da, iruditzen zait, ikaslearen intelektua edo iritzia sormena gehiago landu behar litzakela unibertsitatean. Erki Julio Soto, asko estimatzen dizugu. Hau guztia eta zure gogo eta hauek hau saltuan esan izana, eskerrik asko. Eskerrik asko. 6 trafikoren berri. Ez behar bakarra, orozkon dugu ordu honetan, auto batek eta kamioi batek txapazko istripua izan dute eta errei bat oztopatzen dute Bizkaia 35 errepedian, orozkon. Ea gure gaurko gonbidatuen gurasoek ze pentsatzen zuten eta ze esan zuten. Ramon Martínez de Murguia, Eusko Jaurlaritzan formazio eta ikasketa zuzendaria. Arratsaldeon. Zuri etxean ze esan zizuten? Baita, antzekoa, bai. Aleginak egiteko, unibertsitateko ikasketak egiteko. Ni ere ingenieritza teknikoa. Arretzekoa, zu ere ingenieria. Bai.
Eta, baina, berak esaten duna, orain egoerak asko aldatu dira. Eta zergatik daukau buruan uste hau? Ez du unibertsitatearen kontra hitz egin behar gaur, ez da hori gure intentzio eta, baina zergatik da unibertsitatea hobeto ikusia gizartean lanbide heziketa baino? Niretzat diruaren gatikan. Argi eta argi. Diruagatik? Nik uste, unibertsitatea batik ikasitatoko lanpostu bat, diru gehiago irabazten dula lanbide, ez? Orokorrean, lehen ozan, nik ez dut uste gaur egun horrelako disberdintasun daudenik, baina nire garian gutxinez bai. Goi mailako ikasketak zituztenak, goi mailako soldatak zituzten, orokorrean. Juan Urteaga, Goierri Eskola Politeknikoan irakasle eta enplegu orientatzaile, Mondragon Unibertsitatearen zentroa da, horrezean dagoen hau. Juan Urteaga, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Gauza bera galdetzen diazu, unibertsitateari buruzko iritzia, gauza asko xamara esan dituzu, ze ikasi zenuen zuk, hortik asteatik? Lanbide heziketa. Lanbide heziketa. Garai bateko maestria industriala mekanika arloan. Eta geroztik, irakaskuntza munduan sartu nintzen, enpresa munduan 2 edo 3 urteko esperientzia izan ondoren, aukera hau izan nuen, eta hortik aurrea, bai irakaskuntzan, eta baita ere orientatzaile bezala, eta enplegu praktika arduradun bezala ere, bai. Horrek aukera eman dit, enpresakin harremana handia izatea, eta zenbait eta harremana handiagoa izan, gertuagotik ezagutzen dira beraien beharrak, eta horretara egokitzea errazago egiten da. Zenbait eta enpresa gehiago ezaugarri desberdinetakoak izan, beraien ezagutza handiagoa da, eta horrek laguntzen digu eskolako estrategietan irizpide hori kontuan hartzea. Hau ez da gaudetik goizea egiten, guk ja 15 urte badaramatzagu bide hortan, eta uste dut emaitzak hor daudela, ikasle kopurua gehitzen joan gea, eta enpresa kopurua haunditu egin da nabarmen gure harremanetan. Horri esker, mesedeak ez dira guretzat bakarrik, baizik gure ikasleantzat ere bai. Eta nahi ez zait gustatzen urte batetik bestea izugarrizko aldaketa gehiagia, baizik pixkanakako aldaketa horrek sendotasun handia du eta gure ikasleak aukera gehiago dituzte. Unibertsitatea lanbide heziketa eztabaida txoroa iruditzen zait, ez dut zentzurik ikusten. Gauza bat bezala bestea ona da, eta bata bestearekin bada hobea oraindik. Zein aurretik zein ondoren ez dakit. Zenbait eta gehiago dantzain, hobeto dantzaiten. Zenbait eta gehiago dantzain, hobeto dantzaiten da. Ja, baina gurasoek segitzen dute seme eta alabak unibertsitatera bidaltzea hobetsiz. Hala da. Neurria handi batean besteak baina gutxiago ez izateko. Eta zer da hori? Ez dakit. Gaur egun dirutan alderi badago? Ez. Nik uste dut, unibertsitatean ere bereizketa handi bat egin behar dela, zailtasun maila handiko ikasketak, eta hoiekin agian lan baldintza hobeak egia da lortzen direla, baina neurria handi batean ez, baina ezin da esan orokorrean bai, ala ez, medikuntza batean, ala ingenieritza batean, edo enpresaritza hizkuntza egiten bada, baldintza oso onak lortzen dira, baina zailtasun maila ere alakoa da. Mikel Agirre, Andoaingo Lasalle Berrozpe ikastetxeko irakaslea da, lanbide heziketan naiz batxilergoan aritzen zarazu, 24 urte, Lasallen, aurretik beste hainbat zentrotan, gauzak ez dira aldatu, edo aldatzen ari da, peitin bat, fama hobea du orain lanbide heziketak. Kosta egiten da. Orainik ere hor badago pentsamoldea, lanbide heziketa dela bigarren mailako zerbait. Oso ni behintzat oso begibisten ikusten dut. Pentsatzen dut azkenen urte hauetan eta lanbide heziketa mailan egiten ari den ahalegina dela eta bagoaz poliki gure arte mintzat rebindikatzen hori ez dela horrela. Baina gizarte mailan oraindik kosta egiten da. Daukagun sistema, heziketa sistema oso homologatua dago. Orduan, hainbat urtekin horren beste egin behar da. Hainbat urtekin pertsonalitatea horren bestekoa izan behar da. Eta orduan, normalidade horren barruan sartzen ez direnak anormalak dira. Eta inork ez du normala izan nahi. Anormala baldin bada gabeziagatik askoz okerrago. Anormala baldin bada gaitasuna handiagoa duelako gaitzerdi. Hala eta guztiz ere, homogenitasun horren barruan dere zaitasuna daude. Zergaitik ez ikasle batek baldintza baldin baditu bi kurtso batera saltatzeko saltatu? Ezin da. Zergaitik ikasle batek beharra bereziak baldin baditu eta atentzio berezia behar baldin badu esaten ditu beharran bezala? Kosta egiten da. Hau, bigarren hau askoz hobeto landuta dago. Baina, gero, normalidade horren atetikan, gurasoa jartzen baldin badira, gurasoentzat porrota da, anormala izatea. Bueno, horri buelta man bertzaio, bestela, puf.
Eta nola ematen zaio horrek bueltan, zu zara Jaurlaritzako ordezkaria, Ramon. Zu ari zara Jaurlaritzan honetan lanean eta buru belarri sartuta gainera. Eta urteak daramatzazue hau errebindikatuz, nolabait esateko. Nik uste egoera, leheno aipatu dugun egoera, diruaren eta asko aldatu da, noski, denok ezagutzen dugu, eta ointxe ikusi dugu adibide bat, lana erresa gorkitu du anaiak lanbide heziketa ginez, unibertsitatea egintea baino. Orduan hori ez dagoen garbi, ezta. Guk ez da ikusten dugu, permeabilitate gehiago lortu behar dugu. Unibertsitatea eta lanbide heziketan artean lotura bat egin behar du ibilbide bat. Egin behar du, errestasun batetik bestea pasatzeko. Bai beti gora eta goiti bera ere bai. Nik ez dut uste frakaso inorren unibertsitate bat egondan baterentzat bueltatzea lanbide heziketara. Hor aurkituko du, benetan daukan aukera gero lan egiteko. Eta nik uste dut jendea konturatzen ari da, eta gu ikusten egia ikasleak baditugula unibertsitatetik datoztenak lanbide heziketa egitea. Logikoa izango litzateken eraldetikan ibilbidea beti gora egitea, lehendabizi lanbide heziketa egin, eta gero unibertsitateko ikasketak, ez? Lotuta dauden gaiarekin noski orokorrean, ez? Baina noski beste aldeare egitea oso balia, eta gu multatzen egitea. Eta hori nola egiten dugu, batez ere konbalidazioak eta egiten, konbalidazioak, zerbait ikasi baldin badezu leku batean, bestean ez duzu barriz ikasi beharko, horrelako... Norbaitek esango dizuzu ere, beti gora ari zarela. Gora imaginatzen dugu unibertsitate eta bera... Gora, leku denak altura berdinean gaude, baina gora hori. Eta posible da unibertsitatetik lanbide heziketara, baina baita lanbide heziketan hasi eta gero unibertsitatera salto egitea ere? Noski, posible da, eta gainera gerta daiteke persona batzuentzat ibilbide bat egokiago izatea eta beste batzuentzat beste bat egokiago izatea. Oso posible da, ze ikusi behar da batzuk heldutasuna beranduago iristen badira eta bestatzuk goizago, lasai asko izan daiteke bata edo bestea, edo baita biak batera ere, ez? Ze zenbait programa momentu honetan irikitzen ari dira, eta programak irikitzen hori diren neurrian aukera zabaloa gazaltzen dira. Lanbide heziketan geroz eta perfil desberdinetako jendea etortzen zait. Gazteak, helduak, formazio duna, formazio gabeak, eta bakoitzari bere bidea jarri behar zaigu. Guk aukerak eman behar dizkiegu, eta aukerak ematen diegunean erabiltzen badituzte, momentu honetan dauden aukera guztiak, aurrera ingute ziur, inungo zalantzarik gabe. Beraz, gure eginkizuna da aukera jartzea, aukerak badaude, orientazio bat ematea, eta bakoitzek erabaki dizela egokiena iruditzen zaiuna. Jendea konbentzitzeko modurik onena zein da, ez hitzez, esanez, eginez. Eta nik beti esaten diet ikasle bate, matrikulatu behar naiz alako lekutan, galdetu iezu, iazko promozioko bostonenak nun dauden. Esanko dizue, emaitzak onak badira, emaitzak ez badira onak ez. Mikel, zuke ikasleekin hizketa egiten duzunean eta galdera egiten dizutenean, lanbide heziketak errazeloa sortzen du oraindik? Nik uste gure artean ja geroz eta gutxiago. Ja. Baina hala ere, beraientzat sentimentua daba lanbide heziketara jun behar baldin badet, nolabaiteko porrota bat jasadet. Zergatik, unibertsitate mail horretara ailegatuko ez naizelako, ez da egila. Eta denborarekin, Joanek esan du moduan ez, badaude kasuak, lanbide heziketa eginda gero unibertsitateko bidea jarraitu dutela, alde hortatikan, inungo arazorik ez da baina, oraindik kosta egiten zaie. Atzian dagoen presioa eta gurea ez, baina gizartearena, familiarena hor dagoenik. Adibideak jasotzen hasi behar dugu, ze lanbide heziketa ikasi eta praktikak egitea eta Europan ibiltzea hori posible da, ez? Noski. Gu dauzkagu Erasmus eta Leonardoren bidez laguntza ikaragarriak eta 1.200 ikasle gutxi bera urtero jaten dira. Beraz, programaiek ez dira unibertsitateko ikasleentza bakarrik. Ez, Erasmus adibidez da goi mailako ikasketak deitzen digunean da unibertsitatea eta lanbide heziketa goi mailakoa. Alemanian harrapatu dugu Iker Manjon, bera Mondragon Goi Eskola Politeknikoan ikasle da eta praktikak egitera joana da Frankfurt hiritik gertu dagoen enpresa batera. Arratsalde on, Iker? Epa. Gaurko lanak bukatu dituzu? Bai, dut. Eta, zer modu, zertan ari zara, Frankfurt talde horretan? Nabil, enpresa baten zinta transportadora egiten, diseinaten, eta guztera. Mondragon Goi Eskolan ikasitakoa praktikan jartzen ari zara? Praktika egokiak dira, zuk ikasi duzun horretarako? Bai. Hasi nintzen beste goza bat ditzen, eta gero ikusita ondo nabilera, igo izustien ofizinera, eta hori nabil ofizinan diseinaten. Noiz arte geratzeko asmoa duzu, Iker?
a ber, lara dauen eta hemen kontratu itxago doztia, egongo nintzen beste urte bat, edo, ez dakit. Beraz, orain espero duzuna da kontratua, ez? Aizu, Eiker, zu Euskal Herrian ikasita joan zara, nola sentitu zara, alegia bazenekien lanean hasteko baina, zure formazioa nolako iruditu zaizu? Ona, maila ona doko, euren antzekua. Osa, ni nabien postua da, bestien nire mailako jendia dabil, eta ikusten dutena nire aldetik ondo nabil. Azkina badako galerak, hizkuntza eta dela, baina zera ondo nabil. Hizkuntza? Bai, hizkuntza txarto. Txarto. Inglesa txarto eta alemana txarto, baina. Ja. Aizu, eta horko lan munduan gustatu zaizuna edo azpimarratuko zenukena, atentzio eman dizun zerbait? Oso txukuna die. Hemen Alemanian pasa txukunak, garbiak, lanian bai. Oso txukuna eta bai. Erki Iker, eskarrik asko eta suerte, eh? Bale, eskerrik asko. Hizkuntzen kontu hau, ze irizten diozu, Lanbide heziketa izan, unibertsitatea izan, eman beharra dago, ez? Ikusten dugu, zemate eta beharragoa dagoela, bai. Guk lanbide heziketan lotuta daukagu, guk badakizute lanbide heziketa ikasteko, oinarrizko ikasketak DBH-en edo batxerroan ikasten dira. Gu batez ere lanbide heziketan bakarrik laneko gauzak erakusten ditugu. Baina bai, badaukagula sartuta ingles teknikoa ditzen diguna, ikusten dugulako arlo askotan ingelesa agian edo beste hizkuntza batzu, baina ingelesa beharrezkoa delako lanerako. Hor aldotatikan beharrezko ikusten dugu, eta nik uste du hendikan gehiago jarri beharko dugula. Beste adibide bat ere badugu, Ruben Martinezena, IMH-en ikasketak amaitu berri ditu berak, 2 goiz ziklo egin ditu, eta azken hilabeteak Italian eman ditu praktiketan. Ruben, arratsaldeon? Bai, arratsaldeon. Zuretzat zer moduzko esperientzia izan da, Italiara joan da praktikak bertan egitea? Oso ona, oso ondo, Italia aldetik. Zergatik? Azkanin beste esperientzia bat arako, iruia eta etxetik kanpoa, leheko bidar, eta gauza asko ikasten zuzelako, bai enpresa mundun, eta bai bizitzi diferenti darako, etxetik kanpoa. Ikusten dugu oso gustora zaudela, baina enpresa munduan zer egiten ari zara, edo ze lanetan zabiltza? Kozinako estraktorak etxen, montaje mailan, nire ikasi nahan diseño, baina azkaninan lan asko ikizu banela, eta montaje, laboratoizume bai, gauza diferentik etxen. Ja, eta horra joan zara, eta estraktorea montatzen jarri zaituzte? Hasiera baten eragutizten, zer zan estraktore bat, zelan funtzionatzen benedurak enpresan, eta estraktorea monta, desmonta, eta ikasi lotenan aparte da bete hau asko. Baina, esperientzia gona, eta azkanin gero etxin estraktorea estropeaten mara da. Zoze positibo eta bikora, ez? Gauza praktiko bat bintzat izango duzu, ez? Hori jakingo duzu, ez? Eta gero aurrera begira ze asmo duzu? Intentzio bintzat lanaia topaten duten. Hor nabil kurrikuluna bota apunta hemen, apunta bestin, eta baina, bestela ikasi mikora, ez da kusiko. Etzaidan oso garbi geratu, Ruben, zuk zer dakizun egiten? Nik ikasi nean, lehego eta gain, produzio, mekanizazio bidezko produzioa, eta gero gainean urte ingenieritzi, baina ez da esan elan irit, lagainean, eta gero ikasinean makinak eta diseño mekaniku bat, tornu, fresak eta horret diseinateko. Ja, eta orain estraktoreak, Bai, totalmente diferenti. Orain lan bilari zara Euskal Herrian bakarrik edo Europa osoa edo mundu osora begira zaude? Momentu prest daneako nintzen. Lana bara, bardinotza. Egiz izan, Italien bizi izan duten iruilik oso guztuak esperientzia diferenti, gentiaz oso ondo, eta momentu daneako prest nintzen. Erki Ruben Martinez, eskerrik asko gurekin zateatik eta suerte, Hala, eskerrik asko zuei. Venga, jo. Tira, honet denetik daki egiten, Mikel eta Juan. Bai. Ez dut uste denetik jakingo denik, jakingo gauza batzutatik gehiago eta beste gauzatatik gutxiago. Baina ikasten jarraitzen du. Eta nordaki etorkizunean lan horretan arituko den ala ez dakigu. Gauza garbi dakigu,
sofan etzan da dagoenak ez duela jakin hori gustatzen zaion ala ez, baina bera segurazki jakingo duela. Baina ematen du, gaitasuna bintza badituela, makinei begiratu eta makinetan zerbait egiteko, montajean aritzeko. Noski. Beste batzuk ez daukaguna, den eskutatik erori egiten zaigulako. Ezagutzak dituela garbi dago, baina hemendik 10 urtetara zertan arituko dan ez daki, baina bai gai izan behar dela gauza batetara edo bestetara egokitzeko, beti norabide bat jarraituz. Zenik esaten dut, norabide bat hartzen duenak, norabide hori guztiz galtzen baldin badu, gerta daitekela 15-20 urte pasatzea eta ez bat ez bestea eta ez bestea izatea. Nik gure ikasle guztiei behintzat esaten didana da, zerbait ikasi badezu eta ikusten bazera egokia lan horretarako jarraitu bide horri. Eta behin-behineko beste lan bat egin behar baldin badezu ere, berriro ere jarraitu prestatzen arlo horretan, arlo horri jarraitzeko. Beti, gaitasunak ikusten baldin badituzu eta etorkizunean zure burua hor ikusi nahi badezu. Lanbide heziketari buruz hitz egiten dugunean, garai batean esaten zen, ofizio ikasi nahi zuenak horra joan bertzuela. Garai bateko topiko itxusiak aipatu ditugu, baina bere topiko onak ere baziren, ez dakit ofizio ikasten den. Bai, lehen ikasten zen eta orain ere ikasten jarraitzen da. Eta gehiago oraindik, enpresa baten datuak hartzen baitugu, 100 langileko enpresa batian da, 6 ingeniero, igual 5 bat goi mailako administrazio tasean, eta gainotzeko guztiak erdi eta goi mailako teknikariak. Orduan, proportzioak hor daude, eta momentuntan gure Euskadi eta gure Euskal Herria aurrera joan baldin bada industria mailan ere izan daba lanbide heziketa mailan lan itzela egin dalako. Eta ni ausartuko nitzake esateko lanbide heziketak izan duela gauza oso berezi bat. Lanbide heziketa ibili izan du geranok nahiko por libre ibili gera, entre comillas. Eta bueno, naiz eta hemen autoridadea egon da, gai izan du gera homologatuta dagoen horretatik at ibili, enpresen beharrak eta gazten beharrak ikusi, hori ustartu, eta hainbat momentutan programak moldatu. Eta nik uste hori oso importante izan dela. Gaitasun hori aurrera eramatea fundamentala izan. Alega unibertsitateari askotan leporatzen zaion hori, egin ez duen hori, lanbide heziketaren esperientzia eskarmentua askoz ere handiago izan dela horretan, alegia eskola eta enpresaren arteko lotura hori, enpresaren behar izanetara egokitzea eskola. Beste adibide bat hemen, berrikuntza ingeniaritza egiten ari da IMH-en Maider Lazkano, modelo duala ari da bera egiten, ikasketak eta aldi berean lana egiten baitu TEK enpresan. Maider, arratsaldeon? Arratsaldeon. Gaur zet tokatu da, ikasketak ala lana? Ikasketak. Ze egiten duzu, txandaka, astea nolabait antolatuta duzu? Bai, berez, astelen astearte eta asteazkena lanera juten gera, eta osteguna eta ostirala klasera. Baina noizian baina asteazkenetan ere klasera juten gera. Neska ahotsa, arratsalde honetan lehendabiziko aldiz, asko zarete, zu bezala lanbide heziketaren alde egin dutenak? Ez, oso gutxi. Zuen gelan zema zaudete, Lau neska. Lau neska. 37-tikan. 37-tik lau. Eta ze pasatzen da ba? Ze pasatzen da nesken artean? Ez ondo. Baina neska asko daude makina herramienta munduan. Baina zergatik ez? Ze iruditzen zaizu? Hani gustura nabil. Zu gustora zaude, ez? Bai. Norbaitek animatu zintuen lanbide heziketara salto egitera edo? Ez. Pentsatu anakan hasiera batetikan lanbide heziketa egin eta gero ingenieritza. Así que Lehen da bizi lanbide heziketa eta gero hurrengo pausoa ingeniaritza izango litzateke. Bai. Aizu, zer dakizu egiten, Maider, zuk? Nik diseinu ikasi naban. Ja. Diseinua ze diseinu? Industriala edo? Industriala, bai. Ja. Eta orduan, diseinu industriala ikastea zer da? Ez baitakinik, Maider? Zer? Bai, zer diseinatzen duzu? Diseinu industriala zer egiten diozu, Makina bat... Bai, makinak diseinatzen dira. Ontsen hau lanian trokel bat itzen. Trokel bat egiten ari zara, une honetan? Bai. Erki ba, Maider Lazkano, eskerrik asko, Bai, berdin, agur. Eta suerte. Neskak, emakumeak, lanbide heziketan? Emakumeak, bai, berak esan duen bezala, arlo industrialean gutxiago daude, beste arlo garrantzitsu batzu daude, bakizute, osasun arloa, administrazio arloa, eta umeen hezkuntza arloan ere, emakume asko daude, noski, gu nahi duguna da, industria arloan ere, Maider bezala, beste askok ere egotea, ni uste lana dagoela guztientzako, eta ni uste lana
doina polita eta ona, eta emakumentzako ere moldatuta dagoela, ez da inungo diskriminaziorik hor. Eta nik uste dut, bokazio pixkateko behar dutela emakumeak, baina nik uste dut gauza lehen esan duen bezala aurrera joan behar dula. Bokazioa eta animatzea berba da, Horantxe seiko dugu, lanbide heziketa zari gara, 7:10 gutxi. Mezularia. Euskadi Irratia. Herriko antzerkigintzaz, atzerrira antzerkiaren aitzakian joan aurretik. 8:00, Pantzoiri Garai, arratsean. Bartolo jatetxea, zatoz gure pintxo ederrak dastatzera. Probatu gure arrain freskoa, ezkur urdaiazpiko iberikoa eta Galiziako beizarraren txuleta berezia. Sukaldea egun osoan irekita. Zatoz Bartolo jatetxera. Donostiako Aldezarrean gaude. 943-4202-7 Itsas bidaia bat doan. Baina zer diozu? Bai emakumea, uda honetan itsas bidaia bat lor dezakegu doan, Kutxabank txartelei esker. Ikusiko duzu, tokatu egingo zaigu. Ordaindu zure erosketa Kutxabank txartelarekin ekainaren 1 abuztuaren 31 eta parte hartu 2 pertsonentzako 25 itsas bidaia irabazteko zozketan. Kontsultatu baldintza kutxabank.es webgunean. Itsas bidaia bat egin nahi baduzu, uda honetan Kutxabank txartelei esker lortu dezakezu. Gauarten saio berezia Artiumen eta Zirkulo Kultur Klaben. Artez eta musikaz beteriko gauak museoan. Datorren ostiralean ekainak 14, arratsaldeko 8:00 aurrera, 2 erakusketa areto. Eta musika zuzenean 2 agertoki ezberdinetan Benzins, Kike Prada, Txema Nox, Butterfly Collective, Antoni Maioi, Triems. Erreserba itzazu zure sarrerak Artiumen, hor dagon, Gora Tabernan, VSDen eta kulturalife.comen. Toki mugatua eta gauak jarraitu egingo du Zirkulo Kultur Klub aretoan. Gau art. Lanbide heziketaz ari gara, Ramon Martínez de Murgia, Jaurlaritzakoarekin, Juan Urteaga, Goierri Eskola Politeknikoko irakasle eta orientatzailearekin, eta Mikel Agirre Andoengo Lasalle Berrozpe ikastetxeko irakaslearekin. Ez dakit, azken txanpan sartuta, Publi reportaje ematen duenek lanbide hezkuntzaz, baina hori norberak erabaki beharko du, ez? Ez dago... Gure ardura da informazioa ematea eta informazio hori aldan zuzenena balima da hobe eta hortik aurrea hori baliagarri izan da dira persona horrek hartu behar dituen erabakiak hartzeko. Erabakiak hartzeko informazioak gertukoa nahi balima du, ez dauka inungo arazorik, bertara hurbildu, harremanak badaude, adibideak badaude, bakoitzak bere bidea aurkitzeko. Hau ez da formula magikoa, ez dutenetzat balio, baina aukerak badaude. Bakoitzak bere ezaugarrietatik abiatuta, dauden etorkizuneko aukerak ikusi, eta bideak badaude. Beraz, nahi duena animatu dadila eta aurrera. Alegia norberak bere bidea aurkitu behar duela. Izan bateko edo bestekoa, kanpoko nolabait esateko usteak eta presioak eta alde batera utzita. Bizitzako arlo guztietan bezala. Nik azpimarratu nahi dut azaldu ez den gauza bat. Eta da, erdi mailako lanbide heziketa. Eta lanbide hastapena. Oain hemen aritu gera denbora guztia goi mailako heziketa zikloa, berez, 18, 19, 20 urtetik aurrera egiten dira ikasketak, unibertsitatea loturarekin egin daitezkenak, baina hor badago zulu handi bat, 16-17 urteko hainbat porrota esandako hoien aurrean. Eta hauentzat lanbide hastapena eta erdi mailako lanbide heziketa da sekulako inventua. Da gizarteratzeko seguru askok izango duten aukera bakarra. Eta benetan politia da ikustea nola lortzen duten 2 urte pasata gaizki ikastetxean ere bai, ezen beraiekin borroka da. Hori pasatzen dutenean lana badala edo ez dala bat-batean aurkitzen dute lanbide heziketa goi mailako egiteko aukerata eta bat-batean deskubritzen dute porrota ez dela existitzen. Orduan, astu igual etzan helburua ez, baina lanbide hastapena eta erdi maila heziketa zikloetan egiten dana da zoragarria. Nik esango nuke etorkizuna dagoela, orokorrean, ez lanbide heziketan bakarrik, etorkizunean gu ikusten dugu Euskal Herria industriari esker bizi gela, esportatzen dugu asko, eta lana egongo dela. Hemendikan urte batzutara, uste dugu gaina ez dugula ia ez da beteko daukagun ikasleekin, lanbide heziketan duen ikasleek ez ditugula ez da beteko behar diren lanpostuak. Pentsatu momentu hau txarra da, baina hau pasako da. Eta hemendik aurrera gure industriak eta eskatzen nahi dira jende prestatuta ukitzea.
eta zenbat eta espezializatuagoa. Gu gusten dugu lan mundua ere aldatzen nahi dela, zenbat eta batez ere industrian ari naiz orain, baina zenbat eta gehiago kompetitiboak izan behar dugu, eta jakinduri pixka gehiago, espezializazio gehiago behar dugu, eta gure industriak hori eskatzen digu etorkizunerako, eta hortarako preste egon behar dugu. Euzein gauza ikasi liteke, lanbide heziketan, aukera Euskal Herrian ez baitut ezagutzen, Bai, 104 heziketa ziklo desberdina daude, pentsatu aukerak desberdinak. Famili, 20 familia desberdinak, orduan denetatik, esango nuke nekazaritzatik hasita lehen aipatu den bezala, sukaldaritza, osasun arloa, administrazioa, industriako pila bat ere bai, eta aukerai dagokionez gauza bitxi bat aipatuko nuke, eta unibertsitatek ikasketak egin behar dituen persona batek beste hiri batea bizitzea joan behar badu, ez du zalantzarik. Lanbide heziketan ordea, Zumaiako ikasle batek Goierri eskolara joan behar badu pekatua irutzen zaio. Geroan lan aukera daudela jakinda ere. Hori oso bitxia da, eta ohitura bada, lanbide heziketa egin behar balima da, gertueneko ikastetxean egin behar dela. Ez bakoitza egokia den espezialidade horretarako edo etorkizunera duenerako. Lanbide heziketa osoan gertatzen den gauza bitxi bada, lanbide heziketa egin behar badut, ez dute egin behar niri egokitzen zaidana, baizik gertuena dagoena. Hor, uste dut hobekuntzak egin daitezkela. Ikasten hasteko segura ez da berandu, helduontzat, alegia beste zerbait ikasita daukagunok ere, izan daiteke aukera, helduontzat lanbide heziketa. Ikusten naikea, jende, heleno aipatu dute, adineko jendea etortzen nahi dela, 40 urteko jendea ikusten nahi da langabezian gelditzen dela, eta langabezian lanik egin gabe edo zer egin gabe egon beharrian, ikastetxe dara etortzen die ikastea, eta guk noski beso zabalik hartzen ditugu denak, noski, hortarako. Zein hastuko gaituzue gaztetxoekin, gaztetxoekin ere egotea gaztetu bat hartuko genuke, ez? Nik uste gaztekin lan egitea eta ikastea ondo dagoela, Izugarria beratxa da. Eta oso normala bihurtzen ari da, 40 urteko pertsona bat, eta 18 urtekoen artean horre egotea. Agian, 18 urtekoek ikusten dute, seguru aski beraien artean bakarrik egon galeiteke, baino gehiago. Heldu horiek hor aurrea dela eta, ez? Aberatsa da. Belaunaldien arteko elkarlan hori eta ikaste prozesu hori ere oso aberatsa izan daitekela. Erki Ramon Martínez de Murgia, Jaurlaritzako formazio eta ikasketa zundari eskerrik asko. Juan Urtea, Goierri Eskola Politeknikokoa, eskerrik asko. Eta Mikel Agirre, Andoaingo Lasalle Berrozpe ikastetxeko, eskerrik asko. Hau izan da mezularia, bihar? Bihar bostetan beste zerbait, gurdia beteko dugu zerbait egin, seguru. Euskal Ozein izango den, biharko egunaren afana. Hori segura ez dugu, jakiten bezperatik bihar eguraldi txarra izango dugula bai. Aterpean izango gara, hori seguru. Humorez helduko diogu egunari. Aio? Tando bizi!